Gabon lagunok, ongi altzarete. Gu gaur ilusioz gainezka gaude, gaurko elkarrizketarako. Eta aurrez esango dizuet, lehendabizi esango dizuet, elkarrizketatzaileak zeintzuk izango diren. Bi kazetari, Inigo Arbitza eta Edurne Garmendia, eta bertsolari bat, Jon Maia. Eta lauron artean norre elkarrizketatuko dugun, euskal kantaririk nazioartekoena, unibertsalena, indartsuena behar bada, gaur gurekin izango dugu, Fermin Mugurutza, 3-4 minutu barru, hemen, Anitzelen, oraintxe arte. Gabon dizuera, ongi etorri Anitzelera, zer gisa. FM, jaun Andreok, Fermin Mugurutza, euskaraz abestuta nazioartean ospea lortu duen bakarlari bakarra. Kortatu sortu zuen, gero negu gorriak eta ondoren bakarrik egin zion. Eta beti arrakastaz, beti jendearen gana ailegatuz. Gainera gizon konprometitua da, beti izan da. Ez du harria bota eta gero eskua ezkutatuko. Horrek, jakina, gora bera bat baino gehiago eragin dio, batzuekin zein besteekin. Gaur, FM, Anitzelen, 10 gabe. Fandango du Pays Basque, fandango simple et fantasque, pour te danser dans les bras d'un garçon, une fille ne dit jamais non. Tout le village est en fête, et tout le monde est poète. Chacun ce soir ne songe qu'à l'amour, la montagne flirte avec l'amour. Fandango, fandango, rythme tous les blabos, et répète l'écho de Sarah Bilbao. C'est le chant des oiseaux, c'est le chant du ruisseau, c'est le chant de l'amour, fandango. Nahasketa, fusioa, mestizajea, ez altzaizkio hainbeste gustatzen, guk ere horixe egin dugu, beste irungo erresinol batekin nahasi, mestizatu. Jaun Andreo, gurekin dugu, Fermin Mugurutza. Gabon, Fermin. Bueno, Gabon eta ongi etorri, Fermin. Eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo. Bueno, lehendabiziko mestizaje hori ze iruditu zaizu? Bueno, nahiko... Luis Marianorekin egin dizugun hori? Bai, berez izan barra. Bai, ondo. Irundarronen artean gelditzen da historia, beraz ondo. Bueno, Fermin, inor gutxik jakingo du, baina gaur, une honetan bertan, zu eta zu, edo zu eta gu, kompetentzia telebisiboa gara. Izan ere, une honetan, 11 laurden gutxi direnean, hemen ETV baten zuzenean zaude, baina aldi berean, Al Jazeera telebistan, une honetan bertan, zure erreportajeetako bat eskaintzen ari dira. Bai, Yemenen ingurukoa gainera. Bai. Itzela, ez? Itzela? Bai. Itzela? Bueno, ea, irabazten diogun. Zuk egindako dokumentaletako bat da, Next Music Station izenekoak dira, 13 egin dituzu, ezta? Azkenean 11. 11 izan dira. 13 egitekoak ziren, baina azkenean 11 egin izan dituen Algerian ez zidatela gutxi sartzen. Beraz, 11, nahiko lan izan zela ere bai, ez? Eta pentsatzen du zuretzat oso lan motibagarria. Bai, itzela izan zen. Hasieran erantzun gehiagizkoa iruditzen zitzaidan, 11 dokumental egitea urte baten buruan, azken urte bat terdiko tartea erabili dudala, baina bai, hasieran 13 gainera esan zidatenean, iruditzen zidan izugarria, ez? Eta eurek eskatuta, beraiek jo zuten zugana. Bai, azteko gainera harridura hori, ez? Zer dela taiek etorri, gero konturatu nintzen, nire perfil guztia oso estudiatuta zukatela, bazekitela nire ibilbide osoan, nondik nora
ibilitakoa nintzen, nire taldeak, nire ekinbide baita ere ikuisle moduan, audiovisualetan ere bai, Jamaikakoa ezagutzen zuten, batez ere Checkpoint Rock, Palestinako musikaren ingurukoa, horrek ikutu zuen hango jendea, eta justo Aldasirakan dokumentari txanelerako izan nintzela, arabiarra ez zen lehenengo persona, sartu zuten hor, eta oso pozik daudela esan dezaket. Gure tensio, baina azkenean benetan pozik nagoela. Eurak eta zu. Bai. Horako lan batean, baimena lortu berrituzunean sartzeko herrialdetan grabatzeko, beraiekin ere bai adostu berrituzunean zenbait gauza eta bakoitza daukanean bere lan egiteko era edo erritmoa, askotan talka egiten duzu, eta orduan hori dena ondo egokitu arte, makinaria guzti hori nik uste dut ondo jarri arte, beti arazoak sortzen dira. Hamaika arabiar herrialdetan ibili zara, Euskaldunak ere moroak ote gara behelaino artean? Hori Sarrinaldiaren azkeneko liburuan berak esaten du, eta askotan guk uste, baina asko harremanatuago gaude beste herrialde guztiekin, ez? Eta orduan han egonda ere bai adiez Egipton hasi ginela, ez? Netzako oso importantea zelako Egipton hastea, musikaren inguruan zerbait egin nahi banuen, hor ere bai gogorarazi genuen nola teoria bat zegoen euskara nondik zetorren igual, hango tribuetatik hasi zirenean batzuk joaten Kaukasotara eta besteak pasatu zirenean Berberiaren herrialdetatik Euskal Herria joateko, ikusteko nola Georgian eta Berberiar herrialdetan euskararekin ez dakiz zenbat hitz aman komunean ditugun, hori gogorarazi genuen ere bai. Egipton hasi zinela esan duzu, eta Egipton beste gauza batzuk ere hasi dira. Eta beste leku batzuetara zabaldu. Zu Yemendik etorri berria zara, eta haze iraultza gertatzen ari den, hain justu ere, zuk musikalki aztertu dituzun herrialde arabiar horietan. Nola ikusten duzu kontua? Izu hori izan da, hain zuzen ere iaz gui bil izana, justu herrialde guzti horietan, edo gehienetan gero gertatu dena ikustea, ez? Eta ni jende askori esaten dio dana, ez? Somatzen genula, edo zen momentuan jendearekin harremanatu ginelako, musikarion artean daukagun hizkuntz berezi bat, eta berelea detektatzen duzu ere bai, zenolako sentimendua dituzten, eta solasaldi amaigabeak izan genituelako, ez? Latinoamerikan izaten diren horietakoak, herrialde arabiarretan. Orduan bai konturatu ginela, mugimenduak egon behar zirela, eta matxinadak ere bai egoteko ere hor zeudela ere bai, ez zorian. Baina lortu dena adibidez mugarak ateratzea eta Ben Ali adibidez Tunisian benetan nik uste dezula inork espero, ez? Hori dela eta ere baita ere orain ja gauzak asko gehiago komplikatu dira, Libiako interbentzioarekin eta... Iruditzen zaizu zuri operazio humanitario hori? Ez nago batera doz nio. Interbentzioak egiten duena da bakarrik dena zapustu hori iruditzen zaitu. Baina, Libiare hain zuzen ere ez nuen ere bizitatu, eta orduan gutxien ezagutzen dudan herri horietako bada, ez besteetaz askoz gehiago posible dute hitz egin. Fermin, zenbait blogetan irakurri dugu, konturatu gara, neurri batean polemika pixka bat eragin duela, zu mundu musulmanean hainbeste barneratu izanak, badakit neskaren bat oldartu zaizula, zibilizazio matxista horietan hain eroso ikusten zaituelako. Zer duzu horri buruz? Iruditzen zait, aurreritziak daudela toki guztietan, eta Euskal Herrian ere aurreritziak badira, eta estereotipaztu egiten dugula dena, estereotipatuta dago gu jasoten dugun gainera informazio guztia, eta horren ondorioz jokatzen dugu moduan. Jartzen zuen, aipatu duzuna, nik uste jartzen eskerrik asko Euskal Herria musulmanoagoa egiteagatik, ez nik ez dudan inoiz hitz egiten gainera erlijioaz. Are gehiago, nik lehenengo gauza Jasiren ere bai galdetu zidatenean, kontatu nien ateoa naizela 100%, osea badakitela oso ondo, eta herrialde guztietan hitz egiten dugun erlijioaz, hola hitz egiten dugu. Nik uste dut generalizatzea, orokortzea, modu horretan bagarrik egiten duena da, zen ere, Euskaldunekin askotan gertatu izan zaigun ere bai, ez? Zenbat aldiz entzun izan ditugun astakeria gure inguruan. Hori berdintxua ere bai, gertatzen ari da errealde ere baiarekin. Bueno, Fermin, gu saiatuko garazu hemen eroso senti zaitezen, eta gaurko elkarrizketaren buruan emango izkizugu susteko batzuk beste apaino handiagoak. Eta, hasteko,
gustatuko zaizun bat. Nik uste baietz. Jaun Andreok gurekin dugu, hemen zuzenean, Alain Bravo Legazpiar dantzaria. Aurrera! Eskerrik asko mutiko! Bueno, uste dut, zuk mutiko hau Legazpiarra, 13 urte ezagutzen duzula, zure bekeko kontzertu handi hartan, han izan zen, Fermin? Bai, duela 5 urte, enteratu nintzen basoela onbe bat ola break dancean zebilena, zigorrek, nerekin dabilen dijokeiak berak esan zidan, balo mutiko bat, dantza egiten duen izugarri ondo, eta deitu genion, eta itzela izan zen, atera zenean bera, justo kontzertu berraldo horretan, 1888ko hausitupetuen alde egin genuenean, berazten zela dantzan, eta bukatzen zuen bakoitzean mugimendu bat jendeazten zitzabiola txaloka, gu jotzen ari ginen bitartean, orduan benetan izan zela kiston tipa. Gaur ere benetan ikusteko benetan polita izan da, eskerrik asko Alain. Bueno, Fermin elkarrizketatzen taldekide izango ditu denak aurkeztuko izkizuet besterik gabe. Jon Maia bertsolaria, Edurne Garmendia kazetaria, eta Inigo Arbitza kazetaria. Haupa Jon, gabon! Inigo... Bueno, eseri lasai muteleak eta neskak eta ekin egurrean, Jon? Bueno, opa Fermin. Pixka bat kokatzearen gu gaztetxoak ginenean, ni behintzat. Zuni baino... Bai, pixka bat. Gogoratzen naiz, nola beti entzuten genuen zuen musika, ez da? Garai hartako musika, esango dugu, 80. hamarkadan erditik, onuntza edo, buelta hortan. Orduan ni gogoratzen naiz, ia denok entzuten genuela hori, ez da? Gure ingurutan, eta bar. Orain nik ikusten ditut, oraingo gaztetxoak, erabat beste referentzia batzukin mugitzen dira. Orduan euskal musikak zeukan erreferentzialtasun bat, nik uste nagusiki, entzuten zana, eta geroztik asko aldatu da dana, batetik, orain edozein lekutat izartzen zaigu, iriste zaigu musika, gero eta mundu globalagoan bizi gera, eta susmoa daukat ezotek eran gu gure txikitasun hortan gelditu, ez da zenbat eta mundu handiagoa, gu jarraitzen dugu, telebista kate nagusi bakar batekin, irratiak ere zaizkigu ugaritu, eskaparateak ez ditugu ugaritu, eta ezotek eran referentzialtasuna galtzen ari, ezote dugun galdu garai batetik ona, ez da? Ez dakit. Ez dakit, nik adibidekin gustatzen zaitere erantzutea, eta justo gaur irakurri dut Arabatakada antolatzen dutela, eta 8.000 sarrera saldu dituztela Euskal Herriko taldeekin bakarrik kontatuta, ez? Gero ere euskitze zuepatu duzu igual ni bakarren nintzela, baina berritxarrak ikusten dut ere bai bide bat jorratzen ari direla ere mundu osoan zehar sekulakoa, ez? Esaten ari dena. Eta ez dakit, nik uste dute 80. hamarkadan estandarik handiena izan zela euskal musikaren inguruan. 80. hamarkadan, bai ez rock radikala ditu zitzaiona, baina 80. hamarkadan oso ondo ditzen naiz esan osenkerien inguruan egindako lan horren ondorioz ere bai zenbat talde azaldu ziren, estilo guztiak jorra zitezkela ere bai euskaraz. Eta igual hori izan zen momenturik nik uste dut Euskal Herrian
bizi den momenturik oparoena, ez? Eta orain, nik uste transizio garaian gaudela, eta... Hain ezkorrere etzaitut ikusten. Ni eskorra aktibo naiz. Orduan ezin dut, horren kontra egin behar dut. Eskorra ikusten badut ere nire burua, esan badut ez da posible, eta nik nire buruaren kontra ere borrokatu behar dut. Beraz ez da hori, nik uste dut, edukien aldetik ere bai asko eztabaidatzen da, ez bakarrik musikari edo sorkuntzaren inguruan, eta iruditzen zait bai dagoela aukera pilo bat, baina lehen ere bai bagenukan, ez? Esan edut, badagoela nik uste dut orain trampa bat, ez? Hori ez interneta eta dena eskura, baina eske lehen ere bai bagenukan modu bat ere bai eskuratzeko gauza pila bat, punkaren garaian gu bagenukan informazioan, Polonia baldin bazuen puntalde bat ere bai, edo San Franciscokoa edo Txilekoa, ez? Eta ere bai, nik uste dut gain informazio ere bai dagoela, eta horren zaila dela ere baita ere, erabakitzea zer benetan aukeratu nahi duzun. Euskararen inguruan, badagoela detaile bat, badagoela gauza bat oso garrantzitsua dena, eta da gero eta jende gehiago badakiela naiz eta gero ez erabili. Horren, zer egin behar dugun gero, bilatu baliabideak, dakiten horiek erabiltzeko. Baina behintzat badaukagu abiapuntu bat osona, jende asko dakiela, lehen ez genukana. Edurne, zuk lehen ere elkarrizketatu izan duzu, Fermin? Bai, izan dut egia esan Fermin elkarrizketatzeko paradarik astean irratian. Eta bada, errespetua sortzen duen solaskide horietako bat, Fermin, baina gero benetan atsegina dotorea, iztuna informazio asko ematen duen solaskide horietakoa da. Honetik eta txarretik, ze hainbeste fronte dituzu zabalik, ze galdetu lekioke Fermin Muguruzari. Haian batzuk, kontzertu batzuk eta jaialdi batzuk aipatu dituzu, asteburu honetan bertan, zure taldeak Bat Sound Systemek Leitzan joko du, okerrez banaiz. Bueno, ez da nire taldea, nik bultzatu dudan taldea. Zure inguruan sortu dudan taldea. Baina talde independentea da, egungoa, Moskukoa, Usokoa, baina Bat Sound System batzutan egiten ditu kolaborazioa beraiekin, ia segun nintzen Bilboko txotnetan, nengoelako Aljazirako lanarekin, nengoen gainezka. Bataiatu zeuk, ez da? Bataiatu bai? Aile hartu zuten izenare bai. Baina, lehenengo diskoa nik atera nien, nirekin josutelako. Aske utzi dituzu beraien agendak eta bereiek lotzen dituzte. Haiek independentea dira, bai, eta jotzen asteburu toki guztietan, eta igual gehiago nire taldea izan daiteke, ez nebeltza, bertan daude hasi musikari, ni bira bat antolatzen duenean, normalen musikari joekin aritzen naizela, Bat Sound Systemekin bai, orketatzen dena Bat Sound Systemekin da, hori, aipatzen nintzen da, iaz adibidez Bilboko txotnetan kontzertu bat zukatela, eta horren antolatu genuen kontzertu bat, eta atera nintzen jo nuen beraiekin ordu bat adibidez. Horregatik jende asko lotzen du, ez? Baina ez ari talde independentea da, eta jotzen dute asteburu ia, eta nirekin ez. Ez zara izango beraz, asteburu honetan ez zaitu ikusiko. Ez naiz izango gainera justo Tunisiatik datozelako musikari batzu eta antzerkilari batzu, eta orduan iraultzaren inguruko performantzea daukate, eta orduan Irungo Kabigorrin egongo direlako larun batean, igandean Arrasateko kulturetzen eta beraiekin egongo naiz anfitrioi moduan, haiek ibili ziren bezala ni egon nintzenean Tunisian. Inigo Arbitza, zu talentu berrietan espezializatuta zaude, opera eta abesbatzetan, Ojapidei saioan ere aritu izan zara. Gaur berriz, talentu berria ez, talentu zahar baduzu aurrean, aspaldikoa bintzat. Zaharra baino gehiago nik veteranoa esango nuke ez, zaharra eta veteranoa gauza desberdina direlako. Eta egia da, niretzako ere, errespetu handiko pertsona da, noski jarraitu dudala, eta lehen aipatu duzu ez, gaurko gaztediari heluz, edo Jonek botatzen zizun galeraren inguruan ere, gauzak asko alatu dira, gain informatuta gaudela nik ere pentsatzen dut, zuk bezala, baina egia da orain ere badaudela beste plataforma batzuk, edo komunikabideak ere asko aldatu direla. Eta, kasu honetan, telebistak, ez? Kate honetan, Xaberrek esan duen bezalaxe, Ojapidei edo Bigira saio arrakastatsuak atera dira, talent show, oain famatu horiek modan daude hainbat telebista katetan, behintzat mendebaldeko hainbat herritan, ez? Faktor X, Operación Triunfo eta horrelakoak. Zure garaian, horrelako hori behintzat etzen existitzen, telebista mailan, imaginatzen dut orduan tokian tokiko irratiak, edo bestelako komunikabideen, komunikabidek tresna bezala erabiliko zenituztela, zuen lana aditzera emateko eta jendeak ezagutzeko. Beraz, jakineko nukena da zein dan zure iritzia horrelako talent show hauen inguruan. Hau da, zuk uste duzu horrelako programek laguntzen dutela artista berrien karrerak aurrera ateratzen. Izan ere nire iritzia baita, eta honekin amaituko dut Fermin, gaur egun jendeak azkar nahi dula arrakasta lortu. Ez dakit zure iritzia ere bera den. Oso iritzi txarra daukate programa horiekin. Aipatu duzu talent shows eta
eta askotan iruditzen zait humilazioa izaten dela espektakuloa. Iruditzen zait Operación Triunfo, Star Academy, adibidez, hor Frantzian eta Holandan, horako programaik eragiten dutena da kompetentzia bultzatu, norgehiagoka izatea nagusi, eta hain zuzen ere esparru batean musikan non importantena izaten den elkartasuna, ez? Eta izaten den elkarlana, lankidetza, eta orduan iruditzen zait programa horiek kaltea, besterik ez dutela egiten. Eta kulpa epaimaikidena izango da, noski? Kulpa epaimaikidena izango dela, ez? Ez, dena. Programa berez, gero epaimaian hori biltzen diren jakin oroi zera ez, oroin gainetikan. Badakizu ere bai horietako bat izan zara, baina ikusten dudanean jende horrela hitz egiten, eta holako gauza benetan iruditzen zaidala oso humilagarria pertsonarentzat. Nik uste dut landu beharko liratekela beste balore batzu, bai musikaren inguruan, baina batez ere pertsonaren inguruan, ez? Oso gertu daudela hori telezaborrarekin eta oso arriskutsa dela, ez? Benetan programa horiekin oso zerren nago, badalolako beste eredu batzu programa musikalak egiteko oso zonak eta non benetan gainera espazio emango zaien musikariei eta sortzen ari diren taldei. Dokumentu argitaragabe bat ikusiko dugu jarraian, argitaragabea sarean egon badago, gainera milaka lagunek ikusi dute, baina asko izango zarete ziur oraindik ikusi ez duzuenak. Onatx. Zespołu Kortatu przedstawili się może telewizją, a potem pokazali... Y luego a ver si podéis cantar algo. Ja może jeszcze dodam, że zespół... Yo soy Fermín, soy hermano de Íñigo, soy su hermano mayor. Soy Fermín, mi starszy brat Íñigo. Y soy que toco la guitarra, canto. Gram na gitarze, śpiewam. Y echa pedos. Y también además de vez en cuando me suelo echar unos pedos cuando canto. Creo que no es conveniente decirlo, pero bueno. Y luego aparte además soy un ser un poco pervertido. No jestem bardzo przewrotny. Bueno, hau Polonia komunistako telebistan Kortatu taldea. Izan ere, Fermin, zuek komunistak zineten. Jarraitzen dut izaten. After-bolchevik kantu batean esaten duzu. Jarraitzen dut izaten, gertatzen dena da, esaten den bezala, ez, gidoia, komunismoaren gidoia oso ona dela, ez, baina gero realizadoreak edo zuzendaria oso txarrak izan direla, pelikula hori gaizki egin dutela, indikan pelikula bat egin behar dela gidoi horrekin, ez. Eta kolpe handia izan zen sozialismo realarekin, hor Polonian, benetan konturatu ginen, ze askatasun gutxi zegoen, ez. Orduan, beste dira genukan, eta orduan latze izan zeltalka hori ere bai izatea, baina eta guztiren ni benetan pentsatzen dut, eta ere gehiago orain adibidez, orain ekonomia, merkatu ekonomia nagusitu den momentu honetan munduan, benetan apustu egin behar dela, deitu desaiogun komunismo autogestionario, libertario, sozialismo 21. mendekoa ez dakit, baina zerbait komunitatearen aldeko beste gizarte baten alde egin beharko dugula eta hurrengo urtetan ikusiko dugula, ez? Nik uste gero eta gehiago arazo handiagoak sortuko direlako. Kortatu taldearen garaian zuek, Fermin, etzen ekiten euskaraz. Eta hori zuentzat kontraesan handi xamarra zen. Bueno, gertatzen zen, ez zen kontraesanik, ez zeuen kontraesanik. Gertatzen zena zen, nik ez nekile euskaraz. Orduan faltsua zen edo ezukan zentzuri ni gaztea euskaraz egiten. Zenbait kantu egiten dituela, izkazten dituena horrela, baina berez ni gaztelen ez egiten nuen, ez. Gertatzen zena zen, gero, zenbait gauzen alde, esaten bagenuen geundela, zuzen ere, hemen Euskal Herrian, euskara, gure hizkuntzaren alde egitea, eta gure hizkuntza bizirik mantendu behar genuela, orduan derrigorrez ikasi behar genuela. Eta hori bainera komentatzen genuen, baina ez genuen egiten, ez? Ez genuen egiten, lehenengo diskoan, dudarik gabe, ez bigarrenan ere, hiru kantu, armar kantutatik, hiru kantu sartu niten euskeraz. Eta gero, asmoa genukan, askotan kontatu izan dudan bezala, viniloak nola gertaratzen genuen, edo kasetak existitzen nola indikan, kompaktorikan, orduan alde batean jartzea alde bat euskaraz, eta bestea gaztelania. Ez joatea, progresiboki, euskara ikasten joaten ari ginen inean. Baina, bueno, ekera joan, irakasle benetan jende izugarria ekin topatu, euskaltzale izugarriak, hori bai, euskararen alde egin zutela
Eta orduan, bueno, berekin topatu eta erabaki genuen atzeratzea eta zeharri bez aurrengo diska baita ere egitea euskaraz kolpe. Eta behin hori egin eta gero desegin taldea eta hurrengo taldea bakarrik, hurrengo taldea negu gorriak izango zena, bakarrik euskaraz adieraztea, egitea. Negu gorriakekin, kolperekin bai, eta gerora euskaraz funtzionatu izan dezu, eta euskaraz ailegatu zera munduko edozein bazterretara, ez da? Nahiz ez izan hizkuntza normalizatu bat, nahiz eta ofiziala ez izan, bere lurralde naturaletan, leku askotan, gainditu dituzu muga guztiak, naturaltasunez, eta jende asko berriz ulertu du nik uste dut euskara muga bat bezala, ez da, zabalkuntzarako. Nik uste dut zuk horri buelta eman diozula eta positiboki, ez da, partikulartasunak egiten gaituela universal edo pentsatzen nik, ez da? Euskara zuretzat ere izan da zentzu hortan bandera bat, eta ez euskara bakarrik hemengo simbolismoak, ikonografiak, mezuak, baina euskarari lotua esperientzia zurea positiboa izan da zentzu hortan. Alegia, ez da la muga bat, baizik eta partikulartasun horrek ematen digun universaltasuna. Ahora gainera universo bat eraikitzen dena beti musikari edo artista edo sortzaile baten inguruan, eta oso zaila da, ezinezkoa izango litzateke imaginatzea adibidez, hori ez, ni bezalako persona bat orain egin dudan ibilbidea egin gabea. Nik uste dut herrialde guztietan orain mugitzen izen horrela jende guztiek badakiela, nik euskaraz abesten dudala, euskara dela nire hizkuntza eta euskalduna naizela. Ez zaiola hori niongo tokitan okuritzen inori jartzea kartel batean, hori ez, Efrain Muguruza, Izartean Espainia, naiz eta Euskal Herri horren dikan berez edo ofizialki ez existitu, ez dut inoz jarriko espainola naizenik. Eta orduan nik uste dut hori segulako lorpena dela, ez? Politikatik haratago, dijoana. Beno, lagunok, euskaraz ikasi zuen Ferminek, baina ikasiko zuela eta gero eta gehiago euskaraz egingo zuela eta esaten zuen garai hartan bazen bakarren bat hori egia bihurtuko zela sinesten ez zuenik. Esate baterako ondorengo pertsona aski ezagun hau. Fermintxo, ni gaztia nintzen eta zu txabalitoa, ume moko bazinen eta erdalduna, eta horretzen naiz nola esan zenuen. Diskonetan, bi kantu egingo ditugu euskaraz, urrengo diskan lau, eta urrengoa dena euskaraz izango da, eta nik esan dizu, bai, hori denei esango dizu. Pentsamenturi bal daukazuen, noizbait zuen musika guztia euskaraz egiteko, ala pixka bat erdaraz eta pixka bat euskaraz egiten jarraituko zuen? Bueno, pues... Momentuz, kanta batzuk euskaraz eta beste batzuk gaztelaniaz egiten diar dugu. Gure asmoa gehituz joatea da eta laugarren LPa euskaraz ateratzea osorik. Baina esan eta egin hitza bete zenuen eta ez dakizu zer respetu dizudan arrezkero. Jende askok esaten du hori, baina gero egitea beste kontu bada. Eta zuk eta Anaia Inigok esan eta egin. Eta hori ez dago hasteko. Ez dut esango bere musika guztia asko gustatzen zaidanik, baina bere kantu asko benetan asko gozatu ditut, eta uste dut artista batek egin dezakeen hoberena horixe dela, bere lana ondo egin eta norbaitekana iritsi, eta kasu honetan ni kasik inkondizionala nau. Sinesgo gorri izatetik, inkondizionalizatera. Bai, bakizu gertatzen den, bere Euskal Telebistan lan egiten zuela, eta elkarrizketa hori... Egiten du. Berak... Bai, orain behar bada gutxiago agertzen da, itzaleko lan gehiago. Momentu horretan, elkarrizketa hori berak egin zidan. Orduan, baina gero esan behar dena da, gainera bera, Enjarbin, taberna berdinetan ibiltzen ginen, ez? Askotan ibiltzen zen, ez? Eta bera hori beti zizatzen oso salea zen, gortaturekin hori zen ez oso ondo, bere kuadria oso bai, baina horrekin zegoen, ez? Euskaraz egingo zuen oso baita eta hori, bai, baina ez zuen sinisten. Eta esan behar dudana baita ere hemen da, ez zela kortatu bakarra izan, hori mugindu baten barruan gundela, ez? Lehen ipatu duan bezala, deitu izan zitzaiona Radikal Basko, garai hartan ez zitzaigula gustatzen etiketa hori, baina gero, benetan balio duela gainera hori, ez? Pixka kokatzeko, testu inguru batean kokatzeko momentu horretan segertatzen ari zen. Eta ez ginela bakarrak izan, ez? Asmo horrekin hasi ginela, eta berdin gero gertatu zen adiez Laudioko dan bat taldearekin, edo Andoaingo bat taldearekin, ez? Deno gaztelaniaz hasi ginela, kantaren bat euskaraz, baina hor euskaldun izatu egin genuela,
bertako musikariok, eta gero aldaketa egin genuen. Hor, Asierrek egin zizuen elkarrizketa hori, Sarri-Sarriren bideoklipean ere badakit berak parte hartu zuela, eta badakit oso bitarteko gutxirekin egindakoa izan zela, baina gerora sariak ere jaso zituen bideoklip horrek. Hori zen punk mugimenduak eman zigun lekziorik haundiena, ez? Ez duzu baliabide haundirik behar, benetan gauza kontatu behar badituzu, ez? Jendea dago, jendeak bultza egingo du, eta daukasunarekin adierazi. Eta hori adiez gertatu zen sari bideoarekin, uste dut 1.000 peseta balio izan zuela, gara gertan, zer, baina zer gertatu zen, Onjarbiko gaztetxeko jende guztiak hartu zela, Asier Etxeberria eta bere lagun guztiak hori bilizirela, kamarak alokatzen, ez dakiz zer, eta sekulako giroa, eta hori benetan hori izan zen, auzolana, ez? Horregatik izaten dizut, ez? Hori da niretzako motorra eta gakoa baita ere hurrengo urtei begira, erakusteko gauzak posibili direla egin. Asier, berak etortu duen moduan sinesgo gorxa martzen, Fermin Muguruza Euskaldunduko ote zen, horre perspektiba horren aurrean, baina baziren beste batzuk, ondorengo hau esate baterako, sinesten zuena, Ferminek euskaraz ikasiko zuela. Begira. Holako gela batean hasi zen Fermin lehenengo hitzak edo euskaraz ikasten. Fede osoakin etorri zela, beak argi zaukan euskaldun inbertzula, eta handik aurrea, handik aurrea edo bintzat, bere bideak euskaraz izan behartzula, eta gaur egun euskaldun peto dugula. Eta horre pozan behi ematen du. Eta sarriren kantakin gertatu zen, nik orduan Martuteneko kartzelan ematen itxula klasiak, eta orduan interesa sortu zitzaion. Nola? Sarriona indiak eta pitik hanka egin dutenian antzinen eta? Bai. Beira, idatzi behar diazu zerbait zukan entzun duzunarekin. Bale. Egin izkion 3 edo 4 eta horietako bat hartuzun, grazioso iritsuko zitzaion nunbait. Hango internoak esan ziaten, zer katekoak igande hartan antzeudela, emititzen, ze jango zuten, eta ze ekintza egiten nahi zian, eta horren bitartez, beste bila, bere gauzetan. Beak egin izun zerbait indarra handikoa edo oso popularra herrikoia izateko, eta musika esan zien oso zela, bailablia edo, ez? Ez nun usteko olako arrakasta eukiko zunik, eta poza handia ematen du, ez gaina olako gertaera bati egintako kanta, orduan asko poztu zigun gertatu zen horrek. Hogeita bost urte ikusi gabe. Bakuk aurkitu dugu. Beira, posten naiz benetan, askotan pentsatu izan dudalako horretaz, ez? Intensiboak antolatzen zituen aekak, ez? Horin jarraitzen du, ere bai antolatzen. Uztaian, imaginazu Uztaian gu, Setenorean joaten ginen goizeko 8etan ikastera euskara, ez? Horren uste dut ez nola asko aprobetsatu. Gero barnetik ean sartu nintzen Tolosan, baina hori izan zen 85eko Uztaian. Intensibo bat egin genuen. Kriston parrandak gauero, gero goizan joan, eta horren justu gertatu zen Uztailaren 7 nire santuaren egunean, San Fermin egunean, iesaldia, zaren endiran iesaldian. Claro, se imaginazu, gainera, horitzen ez oso ondo, gero Asier Etxeberria ere bai, eta denok ospatzen, ez? Itzela izan zen. Eta orduan hurrengo egunean, esan nuen, honekin kantu bat egin, berda. Eta hurrengo egunean, hasi ginen, eta klase horietan idazten, gero Josu Landarekin ere bai. Letra Josu Landarena da, baina, ala uste genuen guk, baina Lurdesek esan digu, zertxo bait berak ere egin zuela. Egin genuen azkenean Josu Lourdes eta nire artean. Ez nire bai, Kriston martxa da bila, imagina, zunik esan nire, baina, no esaten da que hay una marcha de la hostia. Eta horren baldera esan zu, Kriston martxa da bil. Imagina, gero zenbat aldiz errepikatu den hori, ez? Eta gero ere bai, nire esan, ez dakiz gertatzen den azken bola aldi honetan, jende hasi den dantzatzen sarritan, hori, nire bai, imagina, zu gaztelania ez dakiz, baina gero, Lourdesek bera gauza batzu, eta gero Josuk ere bai, berak idatzi zuen gauza batzu. Gertatu zen izan da baita ere elkarlan aipatu du leheno, eta kantu honetan ere bai gertatu zen. Ez bakarrik bideoklipa egiteko, eta kantu ere bai grabatzeko,
Imaginazazu, kantu idazterakoan zenbait jenderen artean egin genula. Gero bersio bada, tutzan den baital zena. Eta grabatu genuenean, Ruper Ordorika etorri zen baita ere gu ezagutzera, eta ber ondo hauskatzen nuen TZ eta TS ez da gizar. Kriston gaizki egiten nuela, baina berdin zitzaion, ez, balio duena da, zuk egitea. Eta hola egitea, eta orduan hori ez, bazukan 2 kaballos bat olako zera kotxe bat, eta bera hor, venga, kortatu hilazta, Ruper Ordorika bat. Hor nintzela zen, ez, Marino Goñiren garaia, ez, orain justu utzi duela baita ere disko gintza, berari, hori ez, nik uste dut bere omenaldi bat, ez da hil, baina hori. Utzi duela disko gintza eta berak benetan egin duen ekarpena Euskal Herriko musikari sekulako izan dela, ez, Marino Goñi izan zen, bai Lapoi Arrekoz, bai Ertzainak, bai Barrikada, eta kortatu bera baita ere, bultzatu zituenak, edo gure gana etorri zena, eta izue, disko bat grabatu behar. Eta aldi berean, Fermin, zuek kortaturekin, eska erritmoen aintzindariak izan zarete. Eta benetan, nork ez du malenkonia sentitzen zu gitarra hartuta ikusten, eta kortatuko irukide mitikoiek ikusten, rebaibalak, uste dut nire koiarea dela, ez? Popo da biena. Rebaibalak puri-purian dauden honetan, ez da duzu inoiz tentaziorik izan berriz kortatu elkartzeko? Ez, tentazioak egin dizkiate, tentaldiak egin dizkiate, ez? Proposamenak zirikatu zaituzte. Bai, baina ezagutzen ez nautenak. Bagitelako oso ondo nit horren kontra nagoela erabat ere bai, niretzako olako rebaibalak eta olako gauzak niretzako oso atzerakoiak dira, eta niretzako balio duena da momentu bakoitzan gauza berriak eskaintzea, ez? Eta orduan hortan datzan ikustu dut baita ere, hori ez, jende askok miresmena begirunea baldin badokanik egiten duanarekin da horregatik, ez? Jakin izan dudalako mosten momentu batean hori ja bideo hori iruditzen zitean agortuta edo bintzat itxi behar zela, eta beste gauza berri batekin ekin. Naiz eta gero baita ere beste gira bat egiten badut horrela baita ere hartu adibidez igual aurreko taldeekin egindako zenbait gauza eta versionatu edo gaurkotu edo berbizitatu, gauza berri egiten direlako. Beti gauza berriak ari nahi zaiatzen etxelako egiten eta ez errenta ateratzea aspaldin egin nuenari. Berru bilduta, kortatu, negu gorriak, ero Fermin bakarlari dutekin hasita. Hoiek gutxi gora bera etxean geratzen dira. Baina hortik aurrera, hasi da, zure nazioarte mailako ibilbidea, eta benetan zara, esango nuke nazioarte mailako musikaria. Eta orduan, sound system, edo brigadistakin, eta nola egiten duzu, hain jende anitza proiektu berean elkartzeko? Bitan erantzungo izut, lehenengo zatia eta Jon Baiari baita ere aurreko galdera batekin lehendikan bueltak ari nintzela, erantzunez ere, Euskararen adibidez, Jamaikako musikariekin egin nuenean jira, beraiei benetan harrigarria egiten zitzaiela gu euskaraz egitea adibidez, reggae, gure erara ere bai, ez? Eta horri benetan egiten ziotela arreta, ez ingeleraz abesten dutenei edo frantsesez ere bai, oso soia hizkuntza handia eta ohikoa delako ez entzutea, ez? Hizkuntza horietan, baina euskaraz abestean, dakiten gainera, oso jende gutxik hitz egiten dugula, eta benetan etortzen zirela gure gana entzutera, eta nola egiten genuen igual bersio bat bombarrirera, baten euskaraz. Benetan flipatu egiten zutela, eta horrek urrundu egin beharrean, ez? Egiten zuena zen hurbildu. Eta ero bigarren zatia izango litzateke zure galderari erantzunez, ni akats pila bat ditut, baina dauzkadan ere bai habilidaden artean da piztean ikuste dut ilusioa taldeak antolatzen ditudanean, ez? Horregatik adibidez, legun bat esan nion, ez? Ni orain zuzendari lana egitea baita zineman edo dokumentalen ere bai, oso gertuko lana gertatzen zaida da zuzendu izan ditudalako banda pilo bat, disketxe bat, eta zuzentzea gauzak edo bideratzea taldeak egin ditudalako, eta nik uste dut horretarako badaukadala marina. Ni lehen aldia da zurekin nagola, gaur elkarrez autugu, hau da, lehen aldia da urrez aurren nagola zurekin. Eta nera sartu nahi zuia zurekin leheno? Hori da, hori gorreko aizuz, bai. Aizu, baina beti, zugandik irudi, hau da, tipo gogor baten irudia etorri zait beti, ez? Eta orain, atentzio mandit, ze zure aurpegia begiratzen egon naiz irakaslearen bideoa ikusten ari zinen, eta iruditu zait emozionatu egin zarela pixka bat. Hau da, aurrera begiratzen ari zarela bai, baina nostalgia puntu hori nabaritu dizut aurpegian, ez aldala? Ez, badago zera bat, ez? Irudi gogor hori nik uste dut ateratzen dela baita ere, gehienetan ateratzen naizelako kontzertuetan eta kontzertuetan arazo bat daukat, ni asmatiko naiz.
Eta hori oso zaila egiten zaite irrifarra egitea. Asmatik Lion, horregatik, asmatikoa naiz. Klubekoa gara, Bentolinen klubekoak. Bentolineko klubekoa, hori dakat Bentolina, horregatik, orduan, asmatikoek jakingo dute oso ondo zenbat kostatzen zaigun arnaz hartzea, eta orduan gainera, egin behar baduzu hori dantza, sentitzen duzulako musika eta dantza egiten baduzu, abestu, aldi berean, orduan arnaz ez duka ez, baina bai ematen dizula, nortasun berezi bat abesterakoan, ez? Baina oso zaila da, irrifarra ateratzea, zaudelako ere bai, hortan konzentratuta, eta irrifarra egiten baduzu, arnaz hori galtzen duzuna. Beraz, energia kontua da orduan. Aizu, eta beste gozetxo bat, sarri kantuari buruz aritu gara, eta nik inoiz irakurri izan dut, zuretzako sarri holtza gainean kantatzen egote hori, parekatuko zenukela Pancho Villa eta Zapata, Mexiko DF-era sartu zirenean, iraultza eta ondoren. Hau da, subidoi momentu bat zela zuretzako. Orain beste movida batzutan zabiltza, ez alduzu faltan botatzen horlako subidoia edo une berezi. Bueno, lehen esan dugu, ez nostalgia eta horrela, eta gau gustatu gitzai dakela niri publikoarekin harreman zuzen hori. Nostalgia ez, baina bai egitea horlako kontzertu berezi bat, zarren dia emona etorriko balitz horrek esan nahiko luko baita ere beste guztiak etorriko liatekela, hemen beste normalizazio prozesua oso aurrea duta egongo litzatekela, eta horren guztut hori ospatu barko nukela, eta horren igual esfortzuren bat ere nostalgiaren inguruan egin barko nukela. Pena mereziko luke. Holtza, gainean ateratzen badira horretzu izan duzu Zapata eta Pancho Villaren asan nuen. Bai, karo, baietz, eta eskopeta, airera, botaz. Fermin, laurogeiko hamarkada gehiegi mitifikatu dugu menturaz? Baliteke, nik uste oso garrantzitsua izan zela, sekulakoa, bizi izan genunentzako, imagina da zuez, oso gogorra ere bai, dudari gabe, oso gutxi geritzen garelako kontatzeko. Bidean pentsa, Mahoma, Nacho Cicatriz, Eskorbutokoak, zenbat geratu diren? Bai, jende pilo bat. Eta orduan, bai iruditu zitzaidala, batez ere, horreita amargarren amarkadan ez, baina gero batez ere, amarkada honen hasieran bai iruditu zitzaidala, batez ere egon zela, igual, bai bala izan zelako, baina bai gazte askok bizi izan ez zuten garai hori, oso mitifikatuta zukatela eta penaz, igual, bizi ez izanaz, eta saiatu ea berriz ere hori, giro hori ere sortzen, eta iruditzen zait, akatsa handia dela. Hain zuzen ere, guk egin genuen momentu horretan izan zen, gure movida propioa sortu. Erreferentzia pila batetikan eran, elikatu eta hortikan abiatu gauza benetazkoa eta bakarri momentu horretan gertatu zena. Orduan nik uste dut, horri begira baldin bazaude, irakaspen hori hartu behar duzula. Eta ez saiatu hori imitatzen, eta gara hortan egiten zena bizik. Eta, horrek izan zuen arrakazta zergatik, egin zutelako, momentu horretan, testuinguru horretan, benetan, hori ateratzen zitzaien egiteko, eta horren orain hori dutzen zait, baina bai, mitifikazio aldetikan, dutzen zait oso mitifikazio handia dagoela, baina benetan itzela izan zela baita ere gare hori. Bueno, ea bada zer dion Salvador eta Txirrita eta mitifikatzen dituen honek. Bueno, zuk esan dezu ez da, datorrenak aurrekoarekin hausteak horrek izan duen eragina eta horrek ekartzen duen aurrera pausoa, ez da? Historikoki beti esaten da ez toka mairuren mugimendu hori, garai sozial eta politiko bati erantzuten ziona baita ere, ez da? Eta funtzio hori betetzen zuena, radikalarekin beste forma batzutan ere esan dezakegu garai eta funtzio sozial eta politiko baten kontestuan zegoena ere bai, eta gaur egun ere momentu berezia bizi dugu, musikak bete behar luke edo zuk uste duzu musikak horre ere eragin dezakela eta bete dezakela funtzio sozial hori mezuen zabalkuntzan uniberso bat sortu garai bakoitzari zuk esaterako Arnaldo Otegi askatu kantua egin dezu, ezta? Hor ere lagundu dezake, ezta, musikak, beti horri lotua, ezta? Hori justo bat zaunziztenekin egin nuen, baina izan zen justo baita ere, asteburu batean, etorri ez daki Sudanetik bueltan edola izan zen, eta justo epaiketa zegoela, eta ni benetan indignatuta nagoela gauzaskorekin bezala, Arnaldo Otegiren, hori ez, gartzelaratze horrekin, eta zan nuen, jin behar dugu kantu bat, egin genuen kantu bat, ez? Ez du izan, Free Nelson Mandela famatu arek izan zuen arrakazta, baina web horrian atarian duzun bideo bada. Bai, eta 22.000 hori ez, bizita izan ditu, eta iruditzen zait, badagoela implikatzeko beti hori ez, nik uste dut aukera, eta interbenitzeko baliabide asko daudela ez, eta
toki asko, esparru asko, eta iruditzen zait musikan beti esan dudana, eta orain ere bai. Musikan nolabait hartzen duena konpromesu bat, beti gartzen zaiola, baina eskertzen ez duena konpromesu bat baita ere, konpromesu bat hartzen ari da aldi berean konformidadearekin. Hain zuen ere, gauzak daude horrela, baina niri berdin zait. Hori bai bada konpromesu bat eskuinarekiko. Arnaldok zer esan dizu, gustatu altzitzaian? Bueno, aukera izan nuen bere semearekin, justo, etorri zen Irunera, grabatzen ari ginen hau, eta dituzion telefonoz gartzelatik. Eta horren, batean telefonoa pasatzeko, eta baina zaizarete antolatzen ez da gizert, eta horren oso unkigarria, ez? Guz esan duzu unkitu jakina unkitzen zarela, ez? Zituzunan bera gartzenan dagoela barruan, eta itzegin bera ekin, eta hori, alen bailin ateratzen zaren, eta kantatzen dizugun zuzenean. Baina, bai, oso politia izan zen. Bueno, Fermin, 80ko hamarkadan ibili zinen zu, eta orduan zurekin batera lehen lerroan ibili zen beste lagun batek egingo dizu jarraian beste kiku txiki bat. Haupa, Fermin, nik momentu enten gustatuko letxaileke gogoratzea, nola orain dela dozen erdi urte edo, topo egin gendun aeroportuan, Erromara jaten nintzen ni lagun batzuekin, uste dut zu Zerdeinara edo Korsikara jaten zinela kontzertu bat emotera, eta, bueno, elkarri agurtu ostean joan ginen hegazkinera, eta irtetxean, abiatzean, batean entzun gendun, bueno, abizu normalak temperatura, eta, bueno, egongo gara erruman ez dakiz ordutan, eta batean, eta beste gauza bat ere gustatuko litzaiguk esatea. Gora Euskadi askatuta, gora Fermin Muguruza, eta gora Sorkun! Inoiz ez zait alakorik gertatu. Jendea geratu zen izoztuta. Nik guztete inork ezuela fitxik ez esan. Baina hori guztiz egia da. Ikaragarria da. Bai, ikaragarria da. Gertatzen dena da, ezin duela orain nor pentsatu hori gertatzen zaidanik niri beti hori bat hartzen dudan bakoitzean. Baina behin gertatzea ere ikaragarria da. Bai, gertatu zaizkit... Batzu pentsatuko zuten, ze komandanterekin goaz? Hori izan zen urrengo txistea. Orain dala gutxi berritxarrakek hori gertatu mentzai, ez da? Mexikon edo aeroportuan guarda bateko, polizi batek edo geratu ditula, zen da, zue berritxarrakeko azerate eta autografoa eskatzen. Ze ote dator, zer egin ote, edo nire bila dator, ez da, eta ez firma eskatzera, edo... Bai, hau itzela izan zen, eta horro zegoen Roberto eta Euskal Telebistako beste batzuekin gainera, uste dut, eta torun gero harrituta denak, ez, baina hau gertatzen zaizue beti, eta horren bueno, noizean behin eta horrela, eta ez. Gertatu zen egun horretan, eta kitxo, bero, barkeratu izan zaita diez, hori ez, komandantearen, hori, azapatatik etortzea, eta komandante zurekin itzein nahi duela, ez da, hori ez, baita, ez gertatuko da. Markosetzen. Eta horren sartu gai, eta justo Markos gidatzen, zu komandantea. Eta horren esatea, ez nahi dut, zure jarraitzaren ez, eta nahi dut, eramatea, baina zu hemen ez edita nire ondoan kopiloto bezala, baina hori, hartzen ditut babio pile bat, eta horako bi pasadizo daukat, baina justo Roberto Mosso hor zegoen. Eta kontatu du. Eta kontatu du. Bueno, kortaturen ostean, Fermin Muguruzaren bigarren talde haundia sortu zen, Negu Gorriak. Koteraino nago, mutil modernoekin, irekin ez dutelako! Bekamos bilarren! Depilatzen zela! Esan zuenetik! Asko sufritu ondoren argizaiakin, ez ditizin horien nirelanik edutatzeko hilean! Esan ozenki, iletxua naiz eta arronako! Gure ordua heldu datxo! Iletxua naiz eta arronako! Edurne. Bai, bueno, semea... Somatzen dugu hemendik, zurekin etorri da, leheno Arnaldotegiren eta semea aipatu duzu. Zuek senideak ez dakit hiru zarete, baina Inigo zeu eta Javier behintzat musikariak. Zure seme alabak ere, barakantu bat, hor izen asko ageri dira, tartean, ez dakit guatuko nahi zenuen izenakin, zure seme alaben izenak, dutekin egin zenuen abesti horrekin? Bidasoa fundamentalista. Horretan okeraz barai zure seme alaben izena datoz. Musikariak edo dia beraiek ere? Ez dut uste eta ez ditzea edek gustatuko gainera musikariak izatea. Musika zaleak izatea, diren bezala izugarria da. Eta
sorkuntzaren inguruan egingo balute zerbait noizbait itzugarri izango litzateke, baina nik uste dut oso gogorra izango litzatekeela beraientzako musikarik esatea, beti gertatu izan delako ere bai, ez? Aita geli izan badu sekulako hori ez, hori hartzuna da horrela, gero horrekin lehiatzea. Ez dituzu horretara kondenatu nahi, eh? Hain zuzen ere. Ez litzaiak gustatuko. Neuri gauza bera gertatzen zait. Bai. Zote gara horretara kondenatzen ari, eh? Ez que iruditzen zait adibidez, sinema gintzan aktorekin ordea oso ondo eraman dela, naiz eta askotan seme-alabek aldatu izan duten ere bai abizena. Coppolaren semea de bai, adibidez, Nicolas Cage aldatu zuen abizena, Martin Sheenen semea, orain badakizu zenbat zuketan ibiltzen den, baina iruditzen zait hor desberdina dela baita ere, ofizioa. Ez? Eta gainera, gero seme alabek eta horrela ze ospea eta ze karrera egin dutela, ez? Baina gehiago, Michael Douglasek esateko. Claro. Bueno, Kirk Douglas kontuz, Bueno. Baina... Michael ere. Bueno, negu gorriak musika mestizajearen arrakasta uka ezina gainera Euskal Herrian eta kanpoan. Eta uztarketa horretan gainera hip-hop doinuak, rap kantaera eta bertsoak primeran uztartu zituen talde honek. Bai, 86ko finala zen. Martxoaren 23an, bai. Eta goizez zen. Eta goizez, bai. Eta gaia zen... Peñagarikanok gaur egundoko parranda bota du. Edo, zu Peñagarikanok bota duzu. Eta etxera etortzean, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zara. Egin genuen saioa, eta bueno, saio txukun xamarra izan zen, Peñan golpen batekin daula. Bai. Baina, bueno, hor gehatu zen. Ospe gehiago izaten dute, kasu honetan Ferminek musikatu zituelako bertso horiek. Eta orduan bestela jende askok ezautuko lituzkeen bertsoak gaur ezaguna dira, Fermin da bere taldei esker. Ura grabatu arte Ferminek eta bertsolaria ginela, eta, ia finalistak eta guiok, ez da, baina, ez ginela hain ezagun. Eta hori grabatu eta urrengo urteetan, parranda guztitan, jende etortzen zen batetik, korroska, bestetik. Erren hauek nola. Nik uste garrantzitsua izan zela Ferminen zena, itxuraz oso bi mundu ziren haiek bat egitekoa. Eta pentsatzeat etorkizunean ere garrantzitsua izango dela. Bueno, Fermin, bazegiet horre munduan zehar horra bilela, baina eskerrik asko garaietan gure bersoa holako ospea emateagatik, eta ondo segi. Eskerrik asko Fermin, eta gero ere sormenak bidean lagun bihurtu goatxik. Gero arte. Egaina eta Peña oso eskerroneko zurekin, gainera aipatu digute, afaltzera ere gonbidatu zenituela, sagardotegiren batera. Hori inigo Kaki eta Iruok, eraman genituen Usubilko sagardotegi batera, izugarri izan zen, entzun zutenean kantua, gero etorri zen gainera, segurako estanda, ez? Jende guztia azten zela besten, izugarri izan zen, batean hori, ez dakizula ere... Laster 25 urte. Laro 26ko txapelketa nagusi izan zen. Kantu hori egin genuenetik 21 urte, eta txapelketa horretatik 25 urte, imagina dazu. Eta horren ondorioz gero gainera, jo maia ezagutu nuen. Hor sekulako aldaketa eman zen gainera, ez? Bersolaritzan, estetikoki ere, hauek atera ziren, Unai Iturriaga, Igore Lortza, sekulako izan zen, oso polita. Horregatik baita ere ni hori izaten dut, ez? 80. hamarkada, 80. hamarkadak, zenbat eman digun? Bai, asko eta... Horre ere pixka bat gertatu zen, lehen zu musikan esan ezuna, ezta? Leku batetik zatoz, eta buskatzen da hor zerbaitekin, azkenean musika egiten jarraitzen duzu, bertsoak egiten jarraitzen duzu, baina bestera batera, ezta? Eta niko gogoratzen naiz Fermin, lehenengo aldiz elkarrekin egon ginala, izan zala Elgoibarko gaztetxian, eta pentsa zeintzu ziren taldeak, kontzertua zen emeak eta potxoka. Eta zu antzinean publikoan eta ni bertzotara junitzen gaztetxera eta, rap moduko bat edo zerbait kantatu nun agurrean eta hor nun etorri zinean nigana. Eta gero oraia harremanetan jarri zinean nerekin, negu gorriaken gure jarreran diskoan, hitzekin laguntzeko. Eta nire ere beraie bezala oso eskerra honekoa izan naiz beti,
sentitzen naiz zurekin. Nik uste dut gaur egun beken edo ikusten dugun irudi hori, publiko perfil hori, horren astapenak hor daudela, ezta? Neu gorriak elakasian jozuen lehenengo aldi hartan, lehenengo kontzertu hartan, Ferminek esan zidan, bueno, Joan, zuk erten behar dezu, bisak baino lehen, bertso batzuk kantatzera. Eta ni pentsa nola ziren gauzanik esaten niola, seguru zaude, bertsolari bat atera leikela hemen, rock kontzerto batean, publiko honen aurrean, seguru zaude. Jendea ez da txistuka hasiko, ez da reakzioa dola gerratu. Paniko esteniko horretaz horitzen ez oso. Hori da, ni neon tenso ze, etzan ordu arte ez genuen inkursiorik egin, eta nire kultura hori izan, ez da, aurrean neukan publiko hori izan, eta hori izan nire eremu naturala, eta atera nintzen, eta bueno, izan zen, bueno, ni magiko bezala gogoratzen dut, ez da. Nik uste jendeak ere etzekila ondo nola entzun berso bat, eta txaloekin ritmoa segitze zidaten, ni laino batean bezala sentitzen nintzen metxeroa, txiskeroa piztuta, 8.000 lagun ez dakizen bat, ez da. Eta nik uste dut hori beti jakin izan dezula, ez da. Bertako hori unibertsaltasun horrekin nazten, eta, bueno, ez dakit orain zenbateraino jarraitzen dezun bersolaritza, baina bada horra astapen bat, orduti datorren zera bat, orain ezagutzen dugun publikoa, ez da, lehen pentsa ezina zena. Bai, ni horitzen ez ondo egun horretaz, hori komentatzen zen idalako, ez, baina joder, karo, kriston tensioa eta gainera kontzertu horretan, non justo bidea guztia bukatuta genukan, eta azkeneko kontzertua zen, baina nahi genuen esperimentu hori egin, eta gainera gure publikoa zen, eta gure babesa, gu gonbidatutako norbait, joder, jendea zen hasi txistuka, ez, gu gonbidatutako zelago, eta horitzen ez, rock ritualatik ere bai hartutako, txaloekin jarraitzea, batean hori ezela ikusten inoiz bertso saio batean, eta gero dadiez, gero ez da gitoritza zen, baina gero jendea hasi zen batean, txiskerua pizten. Bueno, izan zen itzela, ez? Izan zen itzela. Ba, izo gero joan zen korrika egiten, eta ezin izan nuen ez da gurtu zen, eski horren unkituta erola, asimilatu behar duela. Bertsolariei txaloekin erritmoa jarraitzea ez da erresa, erritmoz oso anarkoak zaretela. Gainak esaten du musikoak bertsolaria ez du segitu behar, persegitu egin behar. Ez, baina gero ordea, begiratu Jon Baiarekin, baina gero Sarasuarekin eta jende pila batekin egin dugula elkarlana. Eta gero azkenean, azkeneko bihurtan, horitzen naiz, azken finalerako, baina Lujan Bioren ere bai oso laguna naiz, Amets Arzaiuz, Maia, batean ikuste azken atoki horretan, oso gertutik jarretu izan ditudanak, emozio izugarria ez, baina justo Dubai nengoela eta konbidatu ninduten, hiru toki ezberdinatik konbidatu ninduten joateko, baina zen, urrengoan, egin gut nora dola joateko, ez? Baina oso polita zen gainera horiz, baina Janbio txapelduna izatea. Eta azkeneko saioa izan zen, baita Irungo Kabigorrin, hori ez, nire mikrokosmos ja Moskutekin ere bai atera gabe, Kabigorrin egon zela Xabier Silveira beste bertsolari batekin, eta egin zuten saio bat, baina, bueno, ematen zuela rap, baina hori, gantzta rap, ez, beraien artean sartuz berso bat bestearen kontra, bueno, itzela izan zela, kriston saioa egin zuten. Piskat zure ereduetara eta bueltatuta, Fermin, zu ez zara musika mailan behintzat euskal tradizioaren abia puntutik hasi, baina bada The Clashekin batera, noski, denotakigun bezala The Clash, zure inspirazio iturri izan da, Mikel Laboa, euskal tradiziotik abiatzen den eroi bat edo heroina bat edo eredu bat izan da zuretzat. Bueno, hor badago, badakizu, memoria historikoa bezala, badago bagaje musikal bat ere bai, txikitatik itxatxita ez, joaten zaizuna, edo zubasoa zena baita ere almazenatzen, eta dudarik gabe, talde horien artean, badira igual, 3 talde oso garrantzituak izan direna, nire etxean txikiak ginenean, ez, bat izan zen Elvis Presley, ez, lehenengo viniloak Elvis Presleynak izan zirelako, gero Beatles ere bai, eta gero horitzen daiz, Mikel Laboa, ez, Mikel Laboa bat 3, hori izan zen itzela, ez, gainera euskaldunak ziren batzuentzako, baina, bueno, baita ere ez genekin inglesa, berdin, somatzen genuen bazeola zerbait, ez, indar bat, bazeola zerbait komunikatzeko, eta horren, baleno, abiez, baita ere zu aipatu duzunarekin lotuta, claro, batera ginenean eta ez doika mairurena, eta horrela oso ondo zegoen, baina gu gurea egin behar dugu, eta horren horrekin puskatu behar dugu. Ordea, 88an eta kolpez-kolpe egin genuenean disko hori dena euskaraz, esan genuen hemen soka ez da eten. Eta horren bai Benitok egindako lana, bai Laboak egindako lana, joder, sekulako izan da, ez? Orduan, guazen deitzera guretzako totema izan denari, gainera, Baionan egidez, Baiona txipian, eta horrela hor, pegatina batzu ikusi nituen, ez? Mikel Laboa punka.
jartzen zuena, eta gila zen, ez, eta bere desafinazioaren aldarria egiten zuena, eta, olako gauzak, gurekin oso ondo uztartzen ziren, eta orduan, bere bai kortatu ikustera joan zen behin Mikel Antzarekin batera, justo sarren diraen iesaldia baino lehenago Trinidade plazara, eta orduan, genekien, beraz etorrela gure kontzertuetara. Imagina zazu, kortaturen kontzertuetara Mikel Laboa. Deitu genion, eta orduan egin genuen, justo Mikel Antzak idatzetako, egun ginen, emeak taldearen bersioa abesteko gurekin. Eta, hori izan zen baita ere beste mugarri bat nik uste duz, non ro radikala elkartu egiten zen ez do kamairurekin, ez? Bat egiten genuen kantu batean kortatu eta Mikel Laboa. Eta azkengu da dantza egin genuenean, horra joan zen ere bai Mikel Laboa ikustera azkengu da dantza, ez? Nahasketa bitxi eta xelebre gehiago. Behin Fermini, galdetu zioten, norekin egingo lukeen fusio ezinezko bat, eta hausia aipatu zuen. Hola, Fermín. Mira, solamente darte un saludo. Sé que estás en una entrevista y decirte que te quiero y que te deseo que seas muy feliz en compañía de tus padres y de toda la familia. Un abrazo y un beso musical. Pérez! Hau bai izan dela mitikoa, ez? Eta ez duen espero, baina... Eta zuen etxean, zuen aitazenak mirestu egiten zuen, Bai, hori konta dezaketan nera, betiarekin ere aita izan da oso miresla eta hori ez, egin dudan guztiekin. Baina esan nionean ja, Peretekin egin nuela kolaborazioa eta eraman nuen Zagardotegi batera Peret, eta nire gurasoak ere bai, eta hori nahi eta Peretekin egotea, nik uste dut izan zela momenturik altuena, ez? Hor benetan esan zuela, nire semeak zerbait handia egin du orduan, ez? Eta Peretekin daukatan nahi dut pila bat kontatzeko, ez dugu demorarik izango, baina gauza bakar bat esan utzi barri dazu. Deitu zidaten, ez? Nik elkarrizketa batean esan nuelako, gainera Diego Manrikerekin, hori ez, disko bat inork ez dakien, edo musika bat gustatzen zaizuna eta inork ez dakien, eta orduan eraman nuen Peret, justo, espero momento kanto horrekin. Eta orduan, deitu zidaten egiteko disko bilduma horretan kolaboratzeko, eta nik izenen bai, baina gauza bat nik euskaraz abestuko dut. Hori lana bota nuen, ez? Egingo dut bersioa, baina euskaratua. Eta orduan, bai, ez dago inoan grazioik. Hori zen Peret, esan zidan, Fermin, esan diate euskaraz inbaruzula, baina ez, euskaraz egingo dut nik. Eta Peretek abesten du kantoretan euskaraz. Orduan, izugarria. Eta bera ere, kamera aurrean jarri diogunean, eta zutaz hitz egiten hasi denean, benetan bihotzetik ari zen, eta unkituta zegoen, eta familia aipatzen zuen, eta ez zauzkate azteko. Bueno, lehen esan dut, aipatu dut, Ferminek ekintza zuzenerako duen berezkoa. Ikus dezagun, adibide zinez ikusgarri bat. Eskerrik asko, quiero denunciar en estos momentos de guerra global el cierre por las armas de un periódico, el único que teníamos en euskera, en lengua vasca, que era un instrumento, el único instrumento que teníamos los vascos para difundir nuestra música. Este premio de Amaia Zubiría, mío, y también Benito del Chundi, para los trabajadores de Egunkaria, para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo Tamendi, que está aquí con nosotros. Eskerrik asko, Egunkaria aurrera. Bueno, Jon Maiari gogorra gertatuko zitzaion, han zeran akasilan kantatzea, baina zuk horregin zenuena egiteko ere balorea behar zuen, Bai, horren ikusten dut horrela eta harritzen daiz ere bai. Baina momentu horrenetan, ateratzen zaizuna da, ez? Hor Martxelo Tamendirekin joan nintzen, imagina, zuzen momentu gogorrak. Ni justo Manu Txaurrekin ari nintzen jira egiten, eta tokatu zitzaigun Egunkariaren itxiera kafeantzokian jotzen ari ginela. 2 egun genukan, ez? Eta lehenengo gunearen gauean hori kontatu ziguten. Urrengo gunea izan zen horren lehenengo manifestazioa hori salatzeko kafeantzokian bertan Manu Txau eta biok, ez? Eta hori zidaten sari bat emateko. Joan behar nuen hori salatzera, eta joan nintzen Martxelorekin. Horun jende hasi zenean txistuko, imaginazu, ze gogorra izan zen, ez?
Baina bai, niri mikrofono bat ematen baiazu ez diazu kentzen. Ez zidaten moztu eta esan behar dut oso gauza polita gertatu zela, ez? Hor justo artistak egiten zuen, artista delako hiek txistu gari zenean gero sartu nintzen barruan zeuden langile guztiak, roadiak, atletzistak, elektrikoak, denak etorri ziren niri besarkatzera, eta ez da Gaupar Fermin. Nolabait, langileria eta artistaren arteko distantzia izugarria markatuz. Azken finean, Fermin, badirudi edo egia dela ez, azkenean adierazpen askatasuna egon badagoela, batzuk diotenez. Gero, zuk ere zure baitan zentsura jasan izan duzu, horrelako abutxoak ere entzun izan dituzu, eta hainbat egoera larriak ez dakit, baina holako deserosoak edo jasan izan dituzu. Nik uste dut, Fermin, eta orain zu entzun da, eta hemen daramagun minutu hauek entzun eta gero argiago daukat, zure lana beti konprometitua izan dela. Zu artista zarela denok dakigu, baina atzetikan badauzkazu zure konpromezu batzuk, hainbat gauzekin edo hainbat egoerekin. Berriz, bultatuko naiz gaztediaren inguru horretara. 80. hamarkadako gaztedi hura ez dakit konprometitua edo desmadratua zen, hori oraindik oso argi ez daukal, baina zuk uste duzu, zuk izan duzun konpromezu hori gaurko artista gazte Euskal Herrian mantentzen dutela? Bueno, desmadrea eta hola, gertatzen dena da oso ondo genekeela ustartzen alde ludikoa eta borroka. Oso ondo genekien, ez? Eta oso argi genukan, hori gero askotan ni behintzat hori zerabili izan dudan bezala, iraultza bat ezin dena dantzatu ez dela nire iraultza. Orduan, hori oso ondo jakin izan genuen ustartzen, ez? Naiz eta gero ere bai, esaten dizut, ez? Alboko kalteak edola izan genituen, paretu izan genituen, gauza asko izan zirela medio. Baina orain zaila egiten zait egitea olako azterketa bat, ez? Iruditzen zait, lehen esan duan bezala, ipatu ditut, aldibide batzu dauzkagu, sekulako asteburu honetan ez dakizen bat ekitaldi eta gainera jende pila mobilizatuko dena. Nik uste dut, badatorrela garai berri bat, momentu honetan, denok dakigun bezala eta komentziuta gaude, nahiz eta batzut saiatzen ari den tinkatzen ere soka gehiegin, ere irudikoz, badatozela garai berriak eta kultura batez ere sekulako garrantzia izango duela, eta etorriko den gazteria ezagutuko du beste testu inguru bat ezagutu ez duguna. Eta horrek bultzatuko duela gauza bereak ikusteko. Zuk uste duzu kultura baketresna bezala baliagarria izango dela, askok dioten bezala? Bai, komentziuta nago. Zentsura aipatu dugu, zeharkalteak aipatu dituzu, beste kontu bat. Kortaturen garaian, negu gorriakenean, askotan izan zineten, etako presoen sostengurako ekitaldietan, eta orduan, izan zen dituzten, zeuk aipatu dituzu, zeharkalteak, batzuetan Espainia mailan erakundeen gandik, biktimen elkarteen gandik ere bai. Ez dakit orduan nola bizi izan zenuen, baina gaur egungo ikuspegitik zeharkalte horiek nolabait ulertzen dituzu? Bai, ulertzen ditut eta oso asumituta da euskat. Orduan, iruditzen zait, momentu bakoitzean, oso adierazgarria dela egin nuen guztia eta ulergarria, eta orduan gero paeratutako ere bai kalteak, ere bai ez. Eta orduan, momentu honetan existitzen den eta ni naizena, horren ondoria da. Beraz, ni hori ez, naiz eta orain adibidez momentu honetan, ezin duen ere burua hori ez, esan, orain nola pentsatzen dudan ezberdina baldin bada, leheno pentsatzen nuen bezala, baina eski momentu horretan, testuingur horretan, konbentziuta nago, egin nuena, konbentziuta nengolako egin nuen, eta orain egiten nien izena konbentziuta nagolako baita ere ez. Orduan badagoela hor bilakaera bat, oso interesgarria dena, eta interesgarria, nire buruarekiko egiten duena nire osnarketa ere bai ez, eta naiz eta batzutan pentsatu ez, hau egin genuenan, edo bestea, edo autokritika hori ez, batzutan atzera begirako bat egiten duzunean, iruditzen zaidala lagungarria dela, orain ere bai kokatzeko eta esateko noruntza joan behar duen. Fermin gogoratzen zea, nola egin genuen kontzertu handi horiek, negu gorriakekin, Galindoren epaiketa irabazita, ni ere egon epaiketa hortan sartuta, nik ere kantatu nuen, zuekin, beste promesa bat daukazu, kortaturekin egingo dezutela, lehen aipatu dezun hori ez da, sarri, bueno,
egun handi hori edo egun hori o garai hori iristen denean, zu uste duzu etorreko dela Kortaturen kontzertu hori? Bueno, esan du leheno, bintzat omenaldi handi bat egin barko dugula, ez? Makilarekin atera barra dut ere, hemendikan ez, espero, a ber, ea hemendik 5 urtetara den. Alegia, baikorra zera, ez da? Bueno, leheno esan dute, ni eskorra baldin maraiz, eskor aktiboa. Eta orduan, bueno, baikorra, gertatzen dena da askotan esaten duzuela, ez? Joder, ze zaila dagoen dena, ez? Baina gero gertatzen dira gauzak, ez? Egunkariarena behiratu zelatze izan zen, eta gero ordea bapaten ateratzen da epaiketa, eta bapaten esaten zituten hori ezela bidegarria izan, ez? Galindorekin 10 urte egon ginen, lehian, imaginazu, estatu baten aparatu guztia, bakarrik musika talde baten kontra, ez? Gero gertatu zen izan zen baita ere, herria edo herri baten parte handi bat gurekin egon zela baita ere, bultzatzen eta beroa ematen. Eta ere bazi genuen, horregatik izaten genuen, geurea da garaipena. Eta orduan nik uste dut ezina ekinez egina, eta horrako gauzek laguntzen dute, esateko, gauza lotuko ditugu, eta ikusiko ditugu une zoragarri batzu, ez? Eta orduan, horiek jakin behar ditugu ere bai gozatzen. Ala bedi. Bueno, lagunok, Pasaiako herritik dator notizia ez. Agur xume eta zinez bitxi bat baizik. Kaixo Fermin laguna, betiko lagunak, aspalditik ikusi gabe. Beti zeukan grina bat edo orduri persona bat, baina beti ikusten zitzaion pizkat azkarra zela, jatorra, indartsua, gaiztu ere, segun zen momentutan, eta ja zeukan puntxo bat, liderko punto bat zeukala. Beti salsetan, baina karisma bat. Zerbait berezik bai, hori ziur. Eta hiru pasarte nabarmendu nahiko nituzke, ea gogoratu arazten dizuten. Lehenengo kantu bada. Ari dira hor lagun batzuk farra botatzen, eta hori moztu beharko duzuela eta lotzen bote. Lehenengo kantu bada, lehenengo garaikoa da, kantu bada, eta polentzi, beti sopa Juliana de polentzi. Bigarrena beste kantu bada, eta allá en el Juancho Rancho, allá donde vivía, me encontré una caserita que alegre me decía, eta hirugarrena, Trio Calavera elkarrekin ibiltzen ginenean. Horrekin nik uste dut laburtzen degula gure harremana. Bezarkada handi bat, Fermin. Bios bihotxez. Lo de bios bihotxez es un poco pastel. Bukaera hori ikaragarri gustatzen zait. Bios bihotzen ze jartzen zuen Carlos Félix zela. Baina Carlos Félix, personaje da nire lagun mina, eta gainera leheno ipatu dudan alboko kalteak eta horrela, eta horren justo gure lagun mina iruok, Trio Calavera ginen Pedrolas, izitzaiguna iesaren ondorioz, bera eta iruok, eta gero, Víctor Vomitokoa, eta nerekin joan zen bai Euskara ikastera, una ekara, eta justo hori talde berdinean egon ginen, Inigo, Carlos eta iruok, eta orduan, Carlos Félix nizartzen nuen kanta desentetan, Aikako veteranoa kantuan dago Carlos Félix, Ragamufin jaia kantuan dago Carlos Félix, eta gero, Amatiñok, Euskal Telebistara ditu zigun, Euskara ikasten ari ginenean, eta hori esan zigun baroi, kanta bat jotzera, ez? Eta hori joan ginen, eta joan behar dugu konta bat penuberen kontraela, ostra, eta hori ginen kanta bat, jangoiko eta lege zarra ginen kanta bat, eta Amatiñok aguantatu zuen benetan ondo, profesional kristona da, eta hori aguantatu zuen ertipoa oso ondo, baina eman genuen Carlos Félix. Eta hori joan zen txirula batekin, eta egiten zuen joko balu bezala. Eta hori egon zen horrela egiten zuen, eta ez zuen jotzen, claro. Ez zuen jotzen ezer. Eta hori egon zen, platoaren erdian horrela egiten. Eta polentxirena? Eta polentxirena da gure lagun bat baita ere, sukaldaria zen, gure barnetegian. Eta gauero genukan sopa jateko. Eta gunden onaino ja sopas jatea, eta asmatzen genituen horako kantu zoroak, ez? Beti sopa Juliana ematen zigun, esaten genuen. Beti sopa Juliana de polentzi. Euskara eta gaztelania. Eta jan el Rancho Juancho,
hori, nola gaiztoa ginen. Hor dago beraz, dana borroka etzala, hortxe dago. Ez, hori da Luis Marianoen eragina. Luis Mariano, el cantor de México, eta beso, México, eta orduan, bueno, gure baiaren Errantxo Juantxo, eta beti ere Euskal Herrian Tex-Mesak izan duen eragina, bakizue, pues tapiak eta hoet denek egiten zuten, bakizton, hori ez, ekartzen zituzten Mexikoko kantuak, eta Tex-Mesa jutzen zuten, eta orduan, gu ere bai, mexikanak, imaginazu, gero, guajalotes nolatera ziren, hemen Euskal Herrian, zerbait oso berezia daukagu Mexikorekin, eta gu beti bukatzen genuen kantatzen hori ez. Nola zen hau, Carlos Feliz. Hau da tipo handi bat, mitikoa eta bizirik dagoena eta ikusten duzu hor. Eta gero gainera, hori ez, botatzen duena eta esan du, hau nahiko, eta esan du pastel, baina beste igual zerbait gogorrago esan dezakere. Bueno, Carlos Feliz eskuminak pasaiara. Mitiko, Carlos Feliz mitiko. Edurne, Jon, eskerrik asko gaurra. Eskerrik asko Mutrikutik etorri zaigun publikoari behar onda izuela. Mutriko. Eta zuei eskerrak emateaz gain, Jaun Andreok jakinarazi nahi dizuet, datorren astean, Iratian da izango dugula. Iratian da Gasteizko eskalatzaile, bertsolari, konkistatzailea. Eta bien bitartean, ongi izan zaiteztela. Eta zuri, Fermin Mugurutza, eskerrik asko gaur anitzelen izateagatik. Zuei. Behon da izula, izan ongi. Esker.